ikusten ditugu horre arazoakin Castrokoare arraunak aldatzen. Arraun aldatzen ari da. Repuestoko arraunak jartzen ari da, ez? Gertatu egiten dira ba. Gertatu egiten dira. Uste dute etxe beste izan dela. Bai, hor agian arraun aldatu beharrean izan da. Boiakin edo agian trabatu da eta baborreti izenez, hor agian boiakin arazoak, ez? Eta esan bigarren luzean pixka bat hori eginan hemen aztertzen, Kaikuk egin duen lana horre luze erdi horretan, ez? Atzore laugarren kaleti zen, eta bigarren luze horretan ies egitea lortuzun Kaikuk, eta gaur ere errepikapena, badirudi punto berdintxuan egin dula. Bueno, eta momentuz pozik Hondarribiarrak izango dira. Orain arteko erreferentzitan gaurko eguneko posturik onena Hondarribiarrentzat izango litzatekelako, eta GPS-ak hori ere birkonfirmatzen digu orain. Eta hori bai, ikurrinari begira, Hondarribik gaurko eguna 16 segunduko atzerapenarekin hasi du. Arrauna krak, Baserri. Bai, ikusi da hor. Erdi-erditik horre toletean tope egiten duen hortikan krak egin dio boiakin trabatuta, ez? Estropada ikaragarria ari gara ikusten. Kaiku, Orio eta Astillero segundo batean Castro amabira. Eta honek zer esan nahi du? Ikurrinari begira hortxe direla Orio eta Astillero. Bi egunetako zailkapen hause litzateke batuketak eginda. Orio eta Astillero leian, gero Kaiku 8, Hondarribi 9. Hondarribik gaur oso lanuna egin du, baina atzo 16 segundu utzi zituen. Eta hau izango litzateke bigarren ziabogaren ostean lan erditan batuketa eginda zailkapena, eta honek balio du. Orio eta Astilleroren artean dago hemen leia. Orain Kaiku buruan orezko txandan, Oriorekin burrukan, Astillero 2 segundora, Castro 13. Momentuz, banderako leia horretatik kanpo Castro dago. Eta burrukan Orio eta Astillero. Pentsa daiteke orain luze honetan berriz ere sufritu egingo dutela Oriok eta Astillerok. Orain adibidez, Hondarribik momentu hontan Oriori 14, Astillerori 15. Beraz, Hondarribi hor txelegoke ikurrinarako leian ere. Baina, lehen ikusi dugu, bueltatzerakoan, poparian laugarren luzean, horrezko txandakoak ere errekuperatu direla. Beraz, oso nahasia eta eroa doa leia, eta brankaz Kaiku oso txukun. Gaur, poparian ere bai, Orio eta Kaiku hortxe dira, Astillero 3 segundora, Castro 13. Estropada lehenetan onari gara ikusten. Bai, esan daiteke eroa, baina oso polita, bizitasun handikoa eta amaitu arte, hemen kronoak eta zaindu berrak, eta postuak zaindu berrak, ez? Hondarribiak horre bigarren txanda horretan estropada oso polita egin du, eta oraindik ikusi denborea esan daiteke denbora partzialago momentuko denbora direla Hondarribiekoen alde da, ez? Orio eta Astillero eta Kaiku 14 segundora momentu honetan, ez? Ikusi behar azken guzti hori eta poparean nola moldatzen diren bigarrengoan oso ondo moldatu direlako txandontakoak, ez? Orio eta Kaiku parean, Astillero 3 segundora, Castro 13. Ikaina leia. Une honetan, Hondarribik Oriori gaur 15 segundo. Kaikuri ere bai jakina. ¡Nos vamos! ¡Nos vamos! Ederra doa gaurkoa, jaun Andreo. Zarautzen gara, 33. ikurrina da hemen jokoan. San Migueligaren 12. jardunaldia. Berezitasuna zarautzen bi egunetako denborak batuta erabakitzen dela ikurrinaren irabazlea. Kaiku, brankaz ere ongi ari da eusten. Astillero segundutxo batzuk galtzen ari da orain. Lehendikan Oriorekin badu bat galdua, orain une honetan beste 3 ere bai. Bai, eta nahiz eta brankaz izan indartzu, 36 pala da Orio eta Kaiku, ez? Hortxe dira Kaikukoak, ikusi. Nola ditugun hortxe orain maniobra garaia. Kaiku Orio, 14 eta 57 bientzat. Astillero 4 segundora.
ez dago abantailarik, bilege popak berdin atera die, bigarren kaletik Orio eta laugarrenetik Kaiku, Orain Castro oso urruti 17 segundora, aukerari gabe. Maniobra ostean Orio eta Kaiku parean, Astillero postera. Ikurriña, une honetan, hortxe da, Oriotarrentzat nahiko ongi bideratua. Momentu honetan, Hondarribik Oriori 16. Hori da, atzo, Orioko Hondarribiri ateratako zuloa hain zuzen. Baina poliki, lehen ikusi dugu bigarren luzean, orain poparian, orezko txandakoek tarte hori jandutela. Gaur Kaiku ari da eusten, Oriorekin lehia horretan eusten ongi. Bai, atzo estropada polita egin zuen Kaiku, esaten eginen, denak espero genuen leku hori lortu zula laugarren 10 segundo, Orio gandik 10 segundora, eta gaur nik uste dute atzokoa baino estropada politagoa, hobeagoa egiten ari dela, horre Oriokin lehian, eta gertatzen dena hori da, Urdaibaireko denborak Hondarrabian alde dira, baino atzo galdutako segundoak, ordaindu ingo ditu Hondarrabiak. Bi egunetako datoa kontutan hartuta, hau da, baleko zelkapena irugarren ziabogan, Orio, Hondarribi, Urdaibai, Astillero, Pedreña, Kaiku. Baina orain Orio, Hondarribik eginiko denborara hurbiltzen ari da. Lehen 16 izan dira, orain 12 eta Kaiku ere bai. Ikurriña, Oriotarrek eskura dute. Astillero ere errekuperatu da, bitin bat, aleginak egiten ari dira saltzamen diren gizona. Orio, Kaiku, Astillero. Ikusi, Hondarribi eta Orioren arteko konparaketa. Orio 12 da, baina atzo Orioko Hondarribiri 16 atera zizkio. Bai, hori da zaindu beharra, oraingo momentu ontako postuetan mantentzen baldin bada Oriok eskuratzeko aukera du Zarauzko Ikurriña, baina lehia dago, borrokatu beharra dago, eta dudari gabe Kaiku ez da bere arerio zuzena. Erne Astillerorekin, Astillero lehen kaletik segundoak errekuperatzen ari da. Erne Astillerorekin. Horixe bera esaten ari da Pedro Díaz, Erne. Pedro, ahí estáis, parecía que no, 6-7 segundos por detrás, pero volvéis a estar a 1 o 2 segundos, la bandera está ahí todavía. Sí, bueno, es difícil, porque Orio va primero que nosotros, son 2 segundos los que teníamos que comer, pero bueno, para nosotros es un puesto fabuloso, queda segundos. Regata preciosa, Sí, una regata muy bonita para verla. ¿Y valen los tiempos de la segunda tanda de momento? Sí, de momento me parece que son 12 segundos los que nos saca Fuenterrabía ahora. Y Urdaibai, que también estaría en la lucha por la misma bandera, Sí, pero bueno, Urdaibai yo creo que va a ser para Orio la bandera. Muy bien, a sufrir. Sí, bueno, toca sufrir, y aquí ahora hay menos agua, y bueno, el viento parece que ha calmado un poquito, pero tampoco es para quedar. Nosotros a ver si quedamos terceros, cuartos. Ikaragarria, jaun Andreok ikusten ari garena. Kaiku buruan, Orio 2 segundora, Astillero 5 segundora, Castro 18ra. Ikaragarria doa gaurko estropada. Urdaibairen denbora atzo, 11 segundo Orio Urdaibairi. Hori ere zaindu beharreko denbora. Une honetan Orio eta Urdaibairen artean Bermeotarrentzat 10 segunduko aldea. Erne, zelkapenari begira ere horrek ikaragarrizko eragina du. Ikurriñari begira ere bai behar bada, baina ikusiko dugu. Hainbeste gauza dira zaintzeko, gaurko egun honetan, Baserri, erotuko gara. Horrek erakusten duzen parekotasuna, atzo egindako lana, gaur egindako lanakin, eta ikusi Astillero lehenengo kaletik goita beretzi paladara, Kaiku laugarrenetik ere bai, eta zerbait juizio Orio, Errekuperatzen ari dira horrezko txandakoak, Kaiku, Hondarribi eta Bermeok baino, 7-8 segundo gehiago orain. Lehen ere gertatu da, hemen da, Kaiku aurretik, Orio parean Astillero 8ra. Astillero kurbil izan du, bere momentua izan du, baina galdu du. Orain Orio, olatu aprobetxatuz. Orio dator. Erne, Orio Urdaibairi atzo 11 atera zizkion. Hor da Orio. Olatuarekin, 19:49, bigarren Kaiku. 19:49, eta 19:51 Urdaibaik, Oriorentzat Ikurriña. Oriorentzat, ikaragarria
izan da gaur ikusi dugun estropada. Ikaragarria, jaun Andreok. Aspaldi ikusi dugune mamitsuenetarikoa. Oraintxe, heldu da Castro 27 segundora.